Alfredo de Miguel Aguirre. Delitu sare bateko buru izatea, kapitala zuritzea, influentzia trafikoa. El desprendimiento de grandes dimensiones se ha producido de repente. La Ertzaintza busca a dos trabajadores del vertedero de Ermua que no han sido localizados. Emaitza ezberdina izango delakoan, gauza berdina behin eta berriz egitea da erokeria. Konfinamenduan konturatu gara, zein auskorrak garen. Injustiziaz inguratuta bizi garela. Gure eguneroko normaltasunak funtsezko lanak gutxi esten dituela konturatu gara, gure bizitzari eusten diotenak. Ikusi dugu izurriak gizaki guztiei berdin eragiten diela, baina klaseak existitzen direla. Ikusi dugu balkoia ez izateak markatzen duen diferentzia, eta gela batean itxi behar izateak dakarren askatasun galera. Konturatu gara gure sistema publikoa etzegoela prest, eta osasunaren gainetik boteretsuenen interes kapitalistak lehenesten dituztela gure agintariek. Ikusi dugu gure komunitateko jakintza oro aktibatu beharrean, arrokeriaz, larderiaz eta gutxiespenez gobernatzen gaituztela. En estos días usted me ha sentido la necesidad de ir a Zaldibar. Por las campañas que se hagan en Twitter, ¿no? Haserretu gara. Eta jabetu gara, hau norabide okerrean goazenaren abisua dela. Menos imagen, más calidad! Emaitza ezberdina izango delakoan, gauza berdina behin eta berriz egitea da, erokeria. Konfinamenduan konturatu gara, zenbat balio duten gu egunero zaintzen gaituztenek. Zenbat maite ditugun, besarkatu ezin izan ditugunak. Gure mendietako eta Kantauri itsasoko haizea arnasteak ez duela parekorik. Ze prezio duen egunero bizitzari eusteak. Preziorik ez duela herriko dendetan erosteak. Jabetu gara ze garrantzitsua den osasun eta babes sistema publiko sendo bat izatea. Hezkuntza eta zaintza sistema publiko indartsuak nahi ditugu. Konfinamenduan, etxean, jabetu gara ze garrantzitsua den estatu bat izatea. Bertan dena erabakia izatea. Egunero irten gara leiora txalo egitera. Eta orain, jaiki eta guztiok zerbait emateko garaia da. Gutxi batzuek emandako guztia itzultzeko garaia da. Orain da garaia. Emaitza aldatzeko, norabide aldaketa ezinbestekoa da. Duintasunez biziko bagara. EH Bildu da gure haserrea aldaketarako itxaropen bilakatu dezakeen indarra. Uztailaren 12an, bozkatu Euskal Herria Bildu.